Kaixo, Durangoko udalean erronka ugari ditugu ikasturte politiko berri honi begira. Urte benetan zaila izango da, eta kasu askotan bertan bera utzi beharko ditugu gure ametsak eta ekimen politikoak zaintza kolektiboan zentratzeko. Gobernu talde honetan Durango erreferente, inklusibo eta jasangarria eraiki nahi dugu. Durangarrak eta haien auzoak kontuan hartuta. Horretarako, udal sendo bat eraiki behar dugu. Gure bizilagunen beharrei lehen lerrotik erantzuteko balioko diguna. Egoera horretan, udalak funtsezko pieza bihurtu gara gure bizilagunen arazo askori erantzuna emoteko. Nahiz eta askotan informazio falta larria izan dugun. Horregaitik, konfinamenduaren lehenen unetik, Durangoko udalen egoera horri aurre egiten saiatu gara, herriko dinamika indartuz. Behin konfinamendua amaituta, bi lehentasu ditugu. Osasun arlokoa eta ekonomikoa eta soziala. Osasun arloari dagokionez, gure herriaren zaintza indartzeko lan egiten gabiltza. Eta horretarako etengabe gaude, harremanetan erakundeekin. 3 puntuk kezkatzen gaituzte bereziki. Ikastetxeak, aisialdirako guneak eta adinekoen egoitzak. Horregaitik oso gertutik jarraitzen dugu egoera eta etengabe gaude bertako arduradunekin harremanetan. Egoera ekonomiko eta sozialari dagokionez, 2.300.000 euroko berraktibazio plana landu dugu, alderdi politiko, sindikatu, ikastetxe, merkatari eta abarrekin batere adostua. Modus operandi hori Durango maila guztietan ezarri nahi dugun gobernantza demokratikoaren adibide bat da. Dena dela, krisietatik aukera berriak sortu ohi dira. Zentzu horretan, hori gerta dadin, ikuspegia aldatu behar dugula uste dugu. Gaizki egin den guztia aldatu behar dugu eta berregin, bai banaka, bai kolektiboki. Datozen hilabete eta urteen erronka asko izango ditugu herri gisa eta gizarte gisa. Ze gizarte eredutzat bideratu nahi dugun pentsa behar dugu. Horregaitik, azken hilabetetan gobernu talde honetako kideok plan bat lantzen aritu gara. 2030erako helburu batzuk ezartzeko. Helburu horiek 4 ardatz nagusitan oinarritzen dira. Komunitatearen eraikuntza, komunitatea zaintzea, gobernantza demokratikoa ezartzea eta trantsizio ekologikoa. Hilabete gogorrak izan dira guztiontzat, eta aurreikuspenak adierazten digute datozen hilabeteetan ere askorako arazoak izango ditugula ere egoera honetan. Egoera honen aurrean, herri bezala, batasuna mantentzea baino ez zaigu geratzen. Oinekin lurrean jarraitzea besterik ez zaigu geratzen. Egunez egun Durango hobe baten alde lanean jarraitu ahal izateko.